Bai, oso ondo egia esan, bai, gauza asko, nahi zukaldatzea asko usatzen, ja gauzak eta ikasteko ba, oso ondo onda. Bai, igual kokotxa pilpila nola egin, eta nola gatu saltza ondo legauta, eta bai, batez ere hori nik uste. Ba, nire gura sort dialako berria laguna, eta bai, esan zaten taier bat zuela zukaldaritzako, eta bai, apuntatu, oza, animatu nintzen apuntatzea. Ziru ikutzezu berriak horrelako gauza berizi hau egantolatzea? Ba, oso ondo, egia esan animatuko nuke, olako gauza gehiago antolatzea, oso erazgarria da. Ba, oso ondo, oso kursillo oso politia ikasteko zea eta oso politia giroare oso ona eta ikasleek zezanik ez oso ona. Ba, inguruko laguna gotzea jendea eta irakasleen zea, errestasune erakusteko zea eta oso ondo, oso politia. Eta aurrea behi da, ba, gehiago jarriko nintuzke, kursillo eraman zeak die oso politiek eta oso bi ordu errexo ematen nien zeak gauzatik.